Ongi etorri grabatzen. Ongi etorri jaun Andreok eta ez zaretenok Maketo irratiko saio berri batera. Ole! Azkenean Bilbo Rock berreskuratu dugu. Zenbat denbora daramatzagu Bilbo Rocken egon gabe, igual tipo... 2 hilabete. Igual gehiago, Osea, azkenengo, por lo menos, azkenengo 8 saioak Tal cual. egin ditugu spot desberdinetan. Que, bueno, aurkeztuko dugu gurekin dagon pertsona famatuena, egon den, denbora denetan egon den pertsona famatuena. Bai. Famatua Luke! Bueno, famatua gutxi. Ta lehenik eta bain, mila esker gonbidatzea zuen podcastea, Maketo irratira. Ni post-postik etortzen aizunea, eta... Zuri gombita onartza batik, oza... Izan zen super random gainero, oza, hablan como concepto, etorri zen nire anaia ezagutzen duela Joar, oza, dira oso lagunak, eta esan zen, bira, Joarrek ezagutzen du guazeneko aktore bat, tal, eta ja ber... gura baduzun bere kontakto, eta ni, bueno, me mate ditu un poco de cosa, ¿no? En plan, de repente guazeneko aktore bat... No, nivel, katxe da hor. Hor dago katxek pillo bat. Katxe gehiago, digo, ziurazke gongo da oso okupatuta aktore lanetan, eta ez du denborarik edukiko gurekin egoteko. Eta, bueno, pues, probatuko dut. Eta, bueno, pues... eskerrik asko nartxagatik onbita, vamos. Zuei. Ole... Nei laguntzea zuei, eta katxe gutxi, lasai. Nahi duzu aurkeztu zure burua, pues hori, ze egiten duzu, nor zaren, nahi duzuna, bota dezakezu nahi duzura. Bueno, ni Luke Urruzmendi naiz, hoxe, aktorea naiz, baina ontxe bertan formaketan da ona. Naiz aktore profesionala, naiz hola konsideratzen ni. Baina, bueno, bai... Momentuz. Oangoz, udara hontan justo atea zitzaidan aukera guazenen eoteko, eta baita Odoli Jargian. EITB-ek bai ekoizte duen beste telesail bat izango, baina pertsonai oso txiki bat entzat. Eta hoxe, Brasilen jaio nintzen, como fan-fan. Hostia! ¡Qué fuerte! Digo que justo familia Brasilen. Bai? Zezon alden? Dau, nada, en Río, ¿no? Bai, Río de Janeiro. Vale, o sea, justo capital. Básico, Bai, esto tenía bueno oso batean. Ez dakit zauzota, no me preguntes ya tanto. Nes baiten eguntzea Brasilen edo... Que ba? Ez ez no, niri iseko terrizara duela urte asko, baina ez dute Brasil ezagutzen. Daukat pendiente. Pendiente. Gustauko zaizu, fijo. Claro, zu Brasildar, zure aita ama, aitite amama edo ze... Nere aman zati guztia, familia osoa Brasildarra. Eta bai, egon nintzen bizitzen 4 urtez, ze justo 7 urtetik 11 urte eta jun ginen Brasilia, eta bai, oso bizimodu ezberdina, oso politxa, bai, Bueno. Azkenean, beste mundua da, moitu behar da, baina, bueno. Eta Brasil, non justo, Brasiletik non bizizi. Ni justo bizi nintzen, Brasilia kapitala, bai, onduan, Goianean, zentro-zentroan. Dena dela, bai jun nintzen, gero pixka iparraldea, Mato Grossoa, ja dala rollo selva. Ojo. Amazonas. Eta hor oso ondo. Gehiago gustatzen zait, iria baino. Ni Brasilera joango nintzateke Copacabana festival ikustera. Egon zen gainera pasan urtean Lady Gaga. Izan zen itxela. Rock in Rio. Ez gainera, barkatu komentatu behar dut, justo pasan astean Lady Gaga ikusi nuen. Joan nintzen martxenea ikustera, izan zen experiencia trascendental, en plan, nago oraintxe bertan konektau con Dios, que da Lady Gaga. Berriz ere Josu irratia gertatzen ari da. Ez que, daiz eta gonbidatu bat etorri, beti gertatzen zaigu Josu bere egoa, hain handia dala, azkenean ez dela Maketo irratia, Josu irratia bihurtzen dala. Bai. Hori komendatu barra zegoen. Zuk ez duzu esango, nik esaten ari. Komendatu barra zegoen, ez da egunero ikusten Lady Gaga. Izan zen una pasada. Eta hau elkarrizketa bada. Bai. Baina... Bueno, beti dago Josu irratia gertatzen arriskua. Orduan, 4 urterekin etorri zinen ona? Bai, ez. Izan zen 7 urtetik 11 urte, eta 4 urte zen nintzalan.
Vale. Eta Donostin egon zara zure bizitzaren parte gehiena, no? Hoi da, bai, justo Lasarte horia. Donostin ondon da herri bat, horre nintzen bizitzen, eta guain arte horre naiz, gero hasi nintzen Gasteizen ingeles filologia ikasketak ikasten, hor Joarez autu nun, eta gero hasi nintzen hemen Bilbon ikasten arte dramatikoak, ze esan nun, bueno, hizkuntza gustatzen zaizkit, baina ez da ikasinetena berez, osea, zen nire ametsa beti izan da aktore izatea. Eta honi atorri nintzen, Ojo, baina hori bai dela edukitzea helburu bat eta horra... No, eta betetzen zauz, oza... Bai, hori da, ezkenean... Oza, gu justo Martin Tabiok izan dugun esperientzia bakarra aktore munduan. Bueno. Oza, pasan urtean, justo karrera bukatu nuen, ez nuen lanik, eta lagun batek komentatu zidan zegoela horri bat deitzen dela Modfai, ez dakit ezagutzen. Bai. Eta da, rollo egiteko figurante tal, eta berak esan zidan, apuntatu zera eta hartu zioten egiteko figurazione espezial, egon zen lau egunez lan egiten kon Pepe Villuela, eta ordein zioten oso ondo, eta ni hostian nik hori nahi dut. Que suerte, la de primeras. Bai, sí. Eta pasan urtean egon nintzen hori. Suba baino gehiago egin dituzu. Bai, egon naiz ja 6 grabaketetan, bueno, de figurante, oza, ez dut inoiz. Bueno, baten izan nintzen... Doble de luz, doble de luces. De luces, bai, hori da. Doble de luces dela justo aktoreak grabatzen hasi baino lehen, egiten dituzte probak, aktorearen, oza, aktorearekin antzekotasunak dekon beste pertsona batekin, gutxiago ordaintzeko pertsona horri, eta ez gastatzeko diru gehiago aktorearekin. Eta bani justo egin nuen, bakizure egon dira Catherine Zeta-Jones, bueno, Gonzala... Bai, The Price You Pay edo lako zozeditzea, ez? Kill Jackie. Bueno, aldatu zuten bai. Bai, aldatu zuten. Justo nintzen pelikula horretan, eta nintzen de doble de luces egiten justo bere mayordomoaren, oza, pelikulan bere mayordomoa zenaren doblea. Eta izan zen super divertigarria, egia esan. Gustatu zitzaidan asko esperientzia. Ke guai. Eta gero justo komentatu duzuna, nola Odol Ilargia, apuntatu nintzen de figurante, baina ez naute hartu. Horrein zuen, hainoak nien eskalagunak uste dute gonzala hor, pues estena baten dela festa bat, elako zerbait hor gauen. Zea, hogera batekin? Pues izan nahi. Bai, ni justo hor, egun hortare hon nintzen. Bitu, guztu kontuatu nazaitxe, bertan, bai, hor egun zan, hori bai iten, festa egongo balitzu zala. Bai, gero esan Kriston nekatuta, Eskaldio, bai, gauen izan zan, ez da? Hostia, gauen. Bai, gero esan baizut, haber goatzean de una persona intzula zeuze, ez dut esango bazpa esper. Bai, ez esan. Uste dut, eski, goratzena zerbait gertatu zala, baina esaten badiazu, seguro que... Zer, oiukakin, zer ikusia dekana? Izan daiteke. Bueno, gero. Bai, gero komentazio. Qué fuerte. Out of camera. Bai, ze ondo. Qué mortal. Qué fuerte, bai. Bai, pero justo hori, hori doble... Josu, komentatu mesal, hori, de figurante absoluto, tono doble hori, figurante absoluto, No, baina divertigarria, ella da justo nire lehenengo... Neketsua, Bai, neketsua. Ez que aktore lana, bueno, zuriak orain komentatuko du saber nola dan aktore bizitza. Ok. Baina... Arni esan behar dut, nire lehenengo rodajea, izan zala justo los domingos, orain justo atera den pelikula, que justo joan ginen Martin Tabiok estreñaldira, eta atera zen... Pre-estreñaldira, aurre-estreñaldira. Egon zera Burto eta Guzti, en plan, mi local cate de, bueno, categoría. Eta ateratzen aizera, en plan, medio frame de espaldas. Oin nune, koruan egiten? Ez justo diskotekara joaten direla momentu batean. Así eran, justo... Uste dikusi, baina. Oendikan. Bueno, dira sin más, 20 segundo ateratzen pelikua. Momentu batean joaten direla diskoteka batera, eta justo galatu genuen, hor. Eta hori izan zen nire lengo rodaje. Nire etxetik izan zen nahiko aspergarria. Ez nuelako inorekin hitz egin, negoen en plan antisozial, en plan, bueno, pues nada, eta claro, behintzat figurante lanetan egon behar zera itxaroten pilo bat. Ni heldu nintzen eta nintzen 3 ordu zitzoiten grabaketa hasi arte. Duan, claro, espertu nintzen. Baina gero ja, urrengo rodajetan hasi nintzen, jendarekin hitz egiten, eta, pues, ez dituzu lagun minak ateratzen, baina, de repente, ezagunak dituzu, en plan, hostia, pues, bizitza kuriosoak, eta, no sé, nahiko divertigarria. Gomendatzen dizuet. Denbora libre asko badekozue, apuntatu olako zeo zertara, eta, bueno, ezagutzen duzue beste mundu bat.
Oso kuriosa da. De hecho, ni mundu hontan hasi nintzen figurazio lanetan. Osea, bueno, berez ni beldurranekan zer profesionalagoa aiteko, eta ni berez lehen oso lotxatea nintzen. Eta beldurrak entzeko, claro, berez da de 0 a 100, de un salto al vacío, eta... Gero, antzerkian egiteko eduki behar duzu... Bai, segurtasuna oso garrantzitsua da. Bai. Gero igual, izan zaitezke más extrovertido, menos introvertido, baina behintzat segurtasuna zuregan, eta eta egiten dezunean. Lo he hecho un poco mal. Bueno, hemen horrelakoak... Bai, egite ditugu. Tienes que tener seguridad en cada cosa que haces también. O sea, orduan, de no juzgarse, ez epaitzea zure burua. Ta bueno, ni hasiera baten asko epaitzen nintzen, eta hasi nintzen figurazio lanetan, eta hola pixkanaka. Eta bai egia da, kriston aukera dela, pixkat aspergarria dela, baina kriston lagunak ebaite jala. Ze azkenean ordu gehiegi, azte zaitze egiten. Bai, azkenean hor... denbora pasa egin bar duzu, pasa egin dearekin. Esaten duten mitika anekdota de Leonardo DiCaprio hasi zela holan figurante lanetan. Bai, nekin. Eso zela DiCaprio esan dut, no? Bai. Bueno, ez dakit, zela estena bat, bera justo zela kamarero bat, eta bera como para resaltar nahi zolako aktorea, izan, pues, ardoa zerbitzatzean, esan zuela esaldi bat, en plan, tome aquí su vino, o sea, en plan, para destacar. Eta bueno, pues, bere esaldia esatean, zuzendariak esan zion, en plan, ¿qué haces? Tú tienes que estar callado. Eta sin más, hori kontatzen du como bere anekdota, hola nasi sala. Nahi zuela, en plan, resaltar, baina no le sirvió, eta bueno, gero ya, pues, el duda lo que está ahora. Claro. Baina, bueno, loco. Eta figurante lana eta aktore lana, bueno, zunora heldu zinen, eran egin zen hori aurrera, paus hori figurante, de repente, esan izan bateko gauza bat, edo nola gertatu da? A ver, izan da pixkanaka. Ni hasi nintzen figurazio lanetan, segurtasun hartzeko niregan, baina, berez, ez da pixkanaka jute zera igotzen da, castingak iteituzu, eta sortea baldin badago, edo talentoa edo lo que sea, ze faktore asko daude, casting baten ez hartzeak ez du esan nahi, ez da hola talentuik, azkenean mundu hontan ez asko jasotzeia, baina bueno, alare da, naizta ez etzoi jasotzeak, ez du esan nahi aurrera ez dezunik ingo etorkizun baten. Todo pasa porque tiene que pasar y cuando tiene que venir. Hori seguru. Orduan, hoi, castingak initun, goazen iritsi izan arte, eta goazenen sartu nintzen, dala prozesu nahiko luzia. Baina, nik berez castingak hasi nintzen iten oain dela pare bat urte, baina pare bat urte baino lehen izan zian danak figurazio lanak. Osa, guazen izan da zure lehenengo papera. Edo guazen baino lehen beste zeo zertan atera egin zara. Profesionala bai, profesionala guazen izan zen, eta odoli jargia, baina lehenagotik inutun pare bat korto, ez profesionalak izan zian kesi kontaktu, kesi lagunak, eskolak. Eta bolondrez bezala, no? Normalean kortoak izaten dira... Bai, hoi da. Bolondrez, bai. Hasi nintzen mugitzen ez goitikan, ez profesionalean, baizik eta hola, eskoletan, eta nik bai ikasteko eta segurtasunei hartzeko. Eta hola izan zen, segurtasuna, gero sartu nintzen dantzertin, dela interpretazio Escola Superior de Artes Dramáticas, eta hori bai segurtasun pixkat gehiago hartu nun, abesten eta antzatzen, ze goazen enunin horregatik. Ostia, eske hori be movida bat da. Claro, eske guzti, izan bardak, pak osoa. Bestela... Zu kontsideratzen duzu zure defendatzen zarela abesten? Osa, ez dinote zarela dela abesten, baina... A ver, bai. Bueno, izan daiteke. Izan daiteke. Agian, nordaki, baina, bueno, justo dira. Ez izugu eskatuko abesteko. Nahi baduzu? Ez. Hortako goazen ikusi. Hori da. Baina ez. Osa, bai ondo abeste, konsideratzet ondo abestetela, defenditzen aizela, azkenean teknika ematea. Oain dela urte bete, kaletzen niaten, eta esatik zuen, un rotundo. Kasko, arretarako, segurazki eduki duzue, guazen deko zue irakasleren bat, edo... Jo que se, OT bezala egiten dutela, en plan, venga, praktikar. Dakau, estudioan grabatze deunen ahotsak, ekoizle musikala dala, Iker Lauro bakizu ezin nan,
Bueno, ekoizle bat, eta abeslari bat, hemen Euskal Herri mailan nahiko ezaguna dana, eta beak berez laguntza igu. Maskera teknikamente, hola, saiatu egiten bera inbeharren goeraka eta horako gauzak, baina como tal ez genekan un coach vokal. Zan dana, pixka gure gauz. Bueno, autonomo. Autonomo. Zunera moldatzen zara autonomia horrekin. Igual, pizkat batzutan, gauza batzutarako ondo, baina ez da batzutarako... Da un arma de doble filo. Claro. Claro, emateizu jokua iteko naezuna, baina joku horrek bai tiene su lado malo de... A ver si gusta, a ver si no gusta, a ver, ondo iten nahi zen, porque igual ondo entzutezea, baina kanpotikan ez da berdina. Ya. Es que hori da lo mítico. O sea, ni adibidez batzutan abestu dudanean, digo... Pedazo bozketa. Duchan sobre todo. Duchan, abeste edukita, eta hori dut. Saus super motivauta eta ni... Ostras, sin hau... Abesten decente, no? Gero, batzutan egin dut asko gustatzen zaidalako en plan goza grabatxe, digo, venga, grabatuko naiz. Grabatzen naiz eta gero nire ahotsan txutean grabatxerak orduan dinot, tío, qué asco, mesedes, borro ya esto. Orduan, ez dakit, ez dakit baden mitiko, hori gero jende askori gertatzen zaiolako, en plan, haien ahotsa grabatzen gero, haien burua entzutean ez haiela gustatzen, ez dakit baden sentsazio hori, baina egia da desberdin izan bar dela zure buruan entzuten duzuna eta gero egiten duzuna. Bai, pixkat ezberdina bai. Bastante, baina gero ohitutzezeaz, azkenean ja ateatzezunen zure benetako ahotsa, ja ohitutzezeaz, hasieran nei barraro hitzitzaian, izan zen como un... este es mi voz. Claro. No sabía. Eta gero ja ohitutzezea, eta, bueno, ja, audioan, bai, te acostumbras y te gusta o no te gusta. Baina azkenean zure instrumentua da, eta baixe. Baina ez izulotxerik ematen, tipo, entzutean edo ikustean grabaketa bat, eta zu, abeste, eta esaten duzu, ai, que cosilla. Ez dakit, oza. A ver, depende, bai. Osa, adibidez goazenen aurten inditut pare bat abesti, eta badago bat teknikamente oso ondo entzuten naizela, eta beste bat teknikamente ez horren ondo, baina nola bestiak laguntzen eta gero iteten de segunda voz, gustatzen zaiten. Baina bai, da depende, depende bestia, momentua eta dana, baina nik batzutan esatet, ostras, me pica un poquito el oído, me chirrea un poquito. Eta dantzatzen zera moldatzen zara? Dantzatzen hobeto. Dantzatzen brasildar... Claro, ia da, astu da, hortaz! Joder! Broma ez. No. Samba du Brasil! Baina ni dantzatzea gehiago gustatzen zait, espresio korporala gehiago. Ahotsa baino, ahotsa me siento más... Kampo berria da, netzat. Gazke gero beda, dantzatu, bueno, suposatzen justo grabatzen duzuenen egiten duzuen lipsin, no? En plan, dantzatu, baina ez duzu abesten. Bai, oia. Nire, porque justo dantzatzea eta abestaldi berean izan behar da nahiko nekagarria. Bai, a ver, gero egia da, nire adibiz aurten ez zaitokatu, baina gero daude kontzertu handiak. Bueno, kontzertua gira, eta, bueno, nago kontzertu handitan, baina ez bestetan, herri. Eta hortan guztitan iteute dantzatu eta abestu. Wow, ez que hori izan behar da... Bai. Oso gogorra, Bai, evidentemente adaptatzea dana al escenario eta ez itotzeko prozesuan, baina bai, exigente da. Entzakit, nahi duzun, jarraitu nahi duzu hitz egiten guazeri buruz, nire euskat beste galde batzu guazenen inguruan, baina igual zuretzat monotema bat izan daiteke zure bizitzen eta da, pues, zuk hitz egiteko nahi duzun nahi buruz, ordu, ni interesatzen zait. No, nire bai ditu dela galdera gehiago. Zer esan dezakezun, igual gauza batzuk konfidentsialak alakoak izango dira, baina hori aukeraketa prozesu horretan, eta nola funtzionatzen du, no? Egiten dituzu hainbat pausu, hainbat dituzu probak, jende asko joten sarie, bueno... Vale, karo, prozesu hau normalen badago oinarri bat nun proiektu gehienak antzekoak dien, baina adibidez goazenen edo beste proiektutan izatea normalen. Lehenengo da self-tape, aurkezpena, esango izuet orokorrena, normalen izatea zure buru aurkeztu bideoa zeintzean, eta aurkezpena, gehien bat, kete behan. Gero, fasez pasatze bazea, normalen bialtzei zute
casting bat iteko bideo modun, eta itezu, ikastezu, bialtzezu, eta gustatze bali bazaie. Hor ja, en plan, aktuazio bat, no? Hoi da, aktuazio bat. Un acting, baina bideoz. Eta gero, ja gustatze bali bazaie, daude muchos procesos hemen, edo beste bat inbarezu, o lo que sea, baina normalen izatea gero presentziala. Eta izatea berdina, baina presentziala. Eta gero hemen ja daude adar gehiago de presentziala zu bakarrik, edo gero ja aktorekin. Eta gero ja izatea normalen, pues, azken fasea, berdina errepikatzea pixka formulao, baina poco más, hori izatea. Eta zu nola bizi zenuen esan zizutenean, en plan, hartzen zaitugu. Claro, ezin izan zen como prozesu honetan zu sentitu zen un momento egin tipo, que voy. Buah, claro, prozesua izan da pixkat, oza, izan da, igual 5 hilabeteko casting prozesua, goazien entzako luzia da. Hasi ginen, ez urtarrila edo txaian, eta izan zen, jaso baiezkoa, ja behin bideoa bidalita, lehenengo bideoa da, zure aurkezpena, dantza eta abestu. Eta ja, pasanintzaren, zekaro, nivel durranekan, igual abesten, ojo. Pasanintzan fasez, eta izan zen, opa, que bien. Eta hola pixkanaka, eta, karo, da como que pasatzean en fasez, esatezu, ostra, hortxena, baina da de, igual a la última hora me dicen ez. Ja. Orduan, ikustezula hola, pixkanaka gertuatzen zehala, ze ez da beste kastinetan bezala itezula eta a ver si hay suerte. Ja. Hau da, de pixkanaka, como si fuese, claro, unas eliminatorias, orduan, osea, itxusea gelitzea, baina berez dola da, osea, de pixkanaka, gelitzen arte pertsonai horrekin. Orduan, eskertzea da ikustea, como vas avanzando, o sea, bakazu erantzun bat, algo a lo que agarrarte, de, habitu, estoy ahí cerca. Segur zea besti bidali zenuen? Osea, zenuen aukera nahi zenuen aukeratzeko edo esaten zizuten rollo hau abestu? Aurkezpenean abestu nun ilargia uste, izan zen super basiko, no? Ojo! Klasiko! Oso klasiko, nahiko improvisatu izan zen, Osa, merdet, izan zala, gazteneko kastina itxizan azte de teleno, eta ni bialinoen behan dugu. Pixka desastrenez batzudan, baina, bueno, kolatu zon eta bialinien. Eta gero presentzialen, izan zan, Elton Johnen I'm Still Standing. Ojo! Hoi dantzeateako abestu nola, baina hori zuk aukeratu zenuen behar. Oia, bai. Guapo. Bai. Nik aukeratuko nuke uno de Frank Sinatra. Zein abestuko zenuke en todo caso. Fua, My Way. Nik uste dut hori abestuko nuke. Me motivaria. Qué buena. Ojo, urtarrian ateratzen badira berriro kastinak, ma punto. Ojo, Nik ya izuet, Zuretzat. No, es que gainera justo lehenegon gara Martin Tabio komentatzen, kainakaik bere, ez dakit pasan urtean uste dut izan zala, ez dakit zenbat urte dituen, baina uste dut 30 urte bete zituela edo 25, ez dakit 30 edo 25. Vaya que idatzi zuen en plan, sabes que te haces viejo cuando ya no te puedes apuntar a los castings de Watson. Pero uste dut 25 urte baino gutxiago edo 30 urte baino gutxiago izan eske, osea, edo gehiago badituzu ezin zara apuntatu castingetara. Bai, uste dela 20 altu. 20, ez dakitzen bat urte arte. O igual 28 ez dakitzen bat ziren, Osea, ja bukatzanean esa fase de adolescencia, ja dala heldua zea. Ja bakarrik irakasle paperetan saltu zaitez. Oia. Claro, zure pertsonaia bere zenbat urte ditu. Bueno, claro, zure pertsonaia badau, osea, ja atera da, ja mundu guztia badak izen den zure arpegia, ja famatu zara. Famatu naiz. Otxienez, jendeak ja badaki umeren bat gelditu zaitu kanatik. Vale, nada ditzen da, que nik ez dut ikusi eserrez guazen buruz orduan, oza, nik interesu zait como konzeptu, baina egia da, oza, nik ikusi dut pelikulak, Pelikula hori. Eta hori da guazen top taller. Claro, es que gu txikitan, bosgarren, nik horatzen dut, ez dakit bosgarren segarren mailan gaudenean, pelikula eguna heltzen zen bakoitzan, beti eskatzen zutela, guazeneko pelikula ikustea. Eta behintzat ni ditut ikusten, oza, deko pelikular ikusten rollo bostei aldiz. Porque beti ikusten genuen pelikula bera, eta ezin, bueno, gure klasekeak ez ziren nekatzen,
berriro, guazeneko pelikula, madre mia. Nero baita ikusi non ez baiten, tipo, abestiren bat, beti ere berri txarrak dituztenean, beni berri txarrak pipio gustatzen zait, orduan, atatzen dara esan, ikusiko eta nola da, eta beti datia hain como desberdinak dituzten dara, hostia, Kasualidadean nik justo abestet bueltatzen. Hostia! Eta nik uste sufritu ingozula. A ver, ondo gelitu, Bueno, gero ikusiko. Baina, pasatzea un roka full a un romantikona. Bueno, baina hori da oso guazen. Ze guazenean beti gertatzen dio horrelakoa. Bai. Osea, que pasatzute gitarra elektrikoa a pibolina. Bueno. Baina, bueno. A ver, bueltatzen justo. Zure pertsonaia atera da orain zazpigarren denboraldian, no? No ditzen da zure pertsonaia. Amabi, goazen ja, boa. Ez daki zergatik sartu zait burura zazpigarren. Amabi, bai. Neria sartua aurten, ze justo indute berrikuntza bat goazenen, de oain bigarrenen aukeretako zentroa ala, eta nire pertsonaia deitza Gaizka. Gaizka, eta behak dazka, 2008koa da, eta ni 2005. Bueno, a ver, ya. Bueno. Amazazpi ez da, ordu? Bai da, bai. 2008 amazazpi urte. Bai. Ja, bueno, a ver, zu... Gu erdibidez ez dugu eruditzen amazazpi urte dauzkagula. Nik ez. Eta Josu ez dut uste. Hombre, ez da, normalan beti gotatzen dira urte gehiago. Ni erdi buruzoia nagoenez ja... Ez nagoazen egoteko, baina, bueno, zu txinez hor makillaje pizka batek ez daki zer, bai. Eta bizarrak enduta, no? Hori, baita. Hau kenduta, bai, amazi urte, dazte dala Eta itxegin zure pertsonaia buruz, nola da zure pertsonaia? Norek ez duko zenuke zure pertsonaia? Ba, bitu, nire pertsonaia da... Nola da Gaizka? Bitu, pertsonai oso... Bere lagunen oso laguna da, oso defentsiboa da, eta bai dala oso arroputza. Arroputza da, eta injustiziengan talkaiteo. Eta bueno, bihotzuenekoa da, berez alaia da, baina justo injustiziekin, esplota. Ez demetxa, korta. Baina bueno, bihotza beru-berua dakanen, pues bai, modu batea, gu bezala, gu segun ze zirkunstantzian modu batea moldatzea eta edo bestea, eta Gaizka nala de bai. Baina, hola zer karakteristikoa beria, arroputza dela, eta defentsiboa. Osea, gustatu zaiz, bere ganatu duzu pizkat pertsonaia zure terrenora? Bai, pixka bai. Osea, nahi gustatzen zai pertsonaiak, gaina, karo, kastinetan, jartzi zute igual aurkezpen bat pertsonaiana, baina justo Gaizka eta Gaitz diala bi anai, ze Gaizka, karo, anai badaka, eta justo bi pertsonai horiek etzekaten hola zea informazio gehiagik, bakarrik esate zuten noi, jute ziala basakabira, anaiakin aurkitze zala, ez zala ondo molatzen behakin, eta zuzerra hola. Bien arteen, beste pertsona batekin, un triangulito. Un triangulito, bai. Oso guazen. Eta hoxe, karo, informazio horrekin esatet, joder. Eta ze, nolako nortasuna. Claro. Eta hor sartzea el factor actor-creador. Orduan, gidoia irakurrita, ze esateun, edo nola erantzuteun ante... Hor da un poquito análisis de psicología de nola erantzuteun ante una respuesta, eta vale, pues hartzituzu pues unos... Bueno, pues los puntos que encuentres, hola, de bere nortasuna deskribatu bueno, de los que puedan describir esta, hau zentsuratzea, eta esta. Bai, ez eskatu. Ez, nahi ez lasea, Eta gero zure egitezu, eta hor jaztuk eraikitzezu, eta pixkat, experimentar, eta zure egitea. Claro, zure esango zenuke, zure barneko zatitxo bat, jartzen diozula Gaizkari. Bai. Oso eskara esan duzu, bai. Hori guapo dau, oza, normalean... A ver, ez que hori izan barda la hostia. En plan, aktoreak egiten dutenean rollo konexion haien pertsonaiekin, uste dut, dela justo alik eta hoberen ateratzen zaionean. Osa, adibide gisa, nire asko gustatzen zait, Nasoan Inri, ez dakite aktore, zautzen duzu da, La Casa de Papel, Vis-a-Vis, eta Vis-a-Vis egite du Zulema.
Vale. Dela justo como la mala, digamos. Eta berak esaten duen plan, justo Zulema duela mucho de Nashua Nimri, oza, jartzen duela bere partez asko eta asko gustatzen zaio papel hori, bera izateko aukera duelako, gustatzen zaiolako, pues, punto de maldad hori izatea. Orduan ez dakit zu gaizkarekin hori lortu duzun. Osa, ni berez saiatzen naiz beti pertsonaiekin, ze nik ustet aktore modun pertsonaiak alik eta gehien sinisteko behaiekin empatizatu arrezula asko. Osa, naizta izan pertsonaik kabroiena edo psikopata, beti ongoa, evidentemente, zeu zer, con lo que puedas empatizar, eta hortikane bai, nola jokatuko zenuken zuk. Gero, evidentemente, karo, horrek ez du esan nahi pertsonai bat aktuatuko haula, zuk aktuatuko zenuken bezala. Baina bai daola ese barne pentsamendua de bitu, nik hola erantzungo nuke, baina hau, si lo paso por un filtro a este personaje nola izango litzateke. Orduan ni saiatzen nahi zola. Evidentemente gaizka hartu dut pixkat neretikan, ze ez da pertsonai oso karikatureskoa, ez daola zekaro guazen gertatzea de que hay registros de comedia del arte edo oso komikoak, oso karikatureskoak. Eta justo gaizka da más naturalista. Orduan hartu nun, guazen egiantzekotasun bat ematea desde mi verdad, emango jo toi gaizkai, gehi bere nortasuna, hago un mix, eta aldo que salga. Eta bueno, jai esan pixka gaizka. Que guapo. Eta ondo tatzen da. Espero, Bai, joder. Osa, nabaritu duzu guazenen agertu zarenetik, rollo... Es que gainera justo guazen Euskal Herri mailan da como bombazo umeentzat. Osa, ni irakasle lanetan egon naizenean beti ume txikikin, beti haien pertsonalitateren zatian de bat da en plan guazen, umeen zati askoren izaera, horretan hori erritzen da. Ez dakit nabaritu duzun horren, kaletik edo... Umen edo nagusien presentzia hori de... Bai, umen gan nabaritzea, gehien bat herrian. Ze, karo, ni lasarten justo danak elkar ezautze gea. Orduan, gero bai, rumorea atatzeanen, partek zabaltzea la herri oson, eta orduan da, como... Ai, luke, eta batek ikuste honen, batek detektatzen honen, nire presentzia da, como... bitu, umen arten, Ze, karo, gainan ere lehengursoa beti dago herriko plazan, erdin, jolasten, eta da, tipiko, ikusten hauenen, karo, bai, hola, bitu, porque guazenen, eta luken, eta karo, ume guztik. Claro. Orduan, baina, bueno, lasartetikan kanpo, gutxitan, gertatu zait, igual aurre estreinaldia, eta gero, justo Donostin kasualidadez bat ezautze ziala, gero bai, Arriagan izan zane bai, kasualidadez aplikaziotik bai ikusi, nindula delako, baina, biztela, keba. Que verdad, eso fue. Ema jozu denbora. Bai, baina, bueno, ni pozik, gustatzen zaite rekonozimendua zentzuan de jendiak badakina, profesionalago. Baina ez agobi izatea. Baina ez fama, fama, azkenean nahi gustatzen zaidana da mundu hontaz bizitzea, ze azkenean nik asko maiteet, eta beti zanan nire ametxe aktori izatea, ez famatu izatea. Claro, behitu hor, oso ondo... Bai. Oso ondo indadago hor, como desberdintasuna. Bai. Osa, a ver, oso argia dala, baina batzutan beti, jo que aktore munduan edo aktore nortasuna pentsatzen da famatua bezala. Azkenan aktoreak aurkeztu alzarie munduara, zure irudia da, garrantzitsuena, zure irudia, zure nahotxa eta guzti, eta orduan egia da, pues hor, fama sortetik. Bueno, aktoreak ez direla soilik telesaietan agertzen diren, gero antzerkietan lan egiten dutenek bueno, bai, claro. Aktoreak direla eta horiek errekonozimendu askoz gutxiago eramaten dute. Eta lan gehiago. Eta hori da. Lan gehiago, claro. Azkenean antzerkia nik uste zailagoa dala. Askoz ez zailagoa. Claro, eska hori ezin zara erratu. Zuzenean egiten publikaren aurrean eta ez da telesai bat bezala, da grabatu eta listo, gero ja emititzen duzu eta listo, baina, claro, antzerki bat da, pues yo que sé, astean birritan, irutan, hiri desberdinetan, publiko desberdinarekin, gaixorik pasados tal. Demora guztien, saiatu. Da, como... Zuri zen mundu gustatzen zaizu, porque justo egon zara antzerki lanetan, egon zara telebistan, zen mundu gustuko duzu gehiago? Buah. Galdera hau da, tipika oso zirkunstanziala iruditzen zaitela, ze, karo, justo oain dela gutxi esan audiovisuala gehiago,
oain ez dakit esan antzerkia, baina nik usteet nire erantzun definitiboa izan daitekela biak diala gehien gustatzen zaidanak. Osa da, aukeratzea bezala, aita edo ama, orduan. Nik usteet antzerkia dela oso oinarri ona audiovisualan gero komplementatzeko eta viceversa. Nik uste garrantzitsuna antzerkia dela, azkenean antzerkian dana nora handiagoa dan, fokoa askoz ere handiagoa da, zean audiovisualan fokoa izan behar da beti kamerara. Osa, zure energia guztia horrera eraman. Nik uste antzerkian askoz ere energia gehiago dakar, akatsak egiteko aukera gutxiago dazkazu zen momentuan da, eta fokoa da. Orduan, nik uste behin antzerkia dominatuta daukazunen, audiovisuala, vamos, jan dezakezula. Eta gero desberdin lan egiten dela, ¿no? Osa, behintzat antzerkian nire uretzen zaidela más como sobreaktuado, porque claro, azken finean, pues, antzerki batean, basauz Arriagan txokian, dekozu palkoan pertsona bat urrun, egin behar duzu como exageratu asko zure mugimenduak, en plan, gauza bat hartuko du, no sé, en plan, como más, agian gehiago oiukatu o beto entzuteko, no sé. Zineman izan behar da más gauza sutila. Hoi da lo del foco, oza, da fokoak danak jaso behar dute informazioa, ze bestela, karo, zaiza kontatzen, oza, da, ez da berdina ze bizitzezun, porque igual bizitzen egon zaitezke, baina publikoari ez balin bazaio iristen, ez dezu lortzen antzerkian, erantzuk, bai, el objetivo del teatro. Orduan, igual más que sobreactuado da, gorputza gehiago implikatzola, bai, oza, ulertzet el punto. Más performance, ez dakit. Bai, total. Es que, holan como, es que torri zait justo burura, ez dakit La Mesías ikusi baduzuen, era... Buah, ikusi ardet. Pedazo serie, oza, behartuta zauziora ikustera, da Los Javisen serie bat, dagoela oso ondo, amai irteten dana. Eta... Dau justo momentu bat ikusi nuen en plan behind the scenes, en plan entrevista, tal. Eta dau justo estena bat konkretuki, gertatzen dela como momentu bat estela maniz dira aizpa asko danako atera, eta Los Javis esaten dute momentu batean grabatu behar dutela oean danak belaunikos, como otoitz egiten bere amari. Eta claro, esatu dute Los Javis, a ver, estena hau da muy teatral. Porque da como muy performática, un normalean zineman ezin de ikusi, baina es que justo Estela Madisen kontzeptua era como un grupo de hermanas religioso muy tal, pega meter este mundo teatro telesaio honetan. O sea, performance hau sartu daiteke justo por esta ocasión. Baina hori, como egiten zuten desberdintasun hori de justo antzerki munduan agian egin behar da como más performance, más dramático eta agian telesaioetan egiten dela más sutil. Ez dakit, tu bara urzuen. Bai, totalmente. Bai. Oso ona telesaia, como decís. Ikus, justo lehengoan honintzan hitz egiten lagun batekin eta gomendatu zian, La Mesías. Ez que oso ondo. Eta ikusi barret, bai. Eta bai, oza, azkenen gero depende ze produkzio, depende ze zuzendari eta ana, baina bai, oza, eta depende bai kodigoa, baina bai dala, oza, naizta zure uneko eguna eman, horrea eraman behar dezu, ez onera. Orduan, depende, oza, ez da, ez que, ez da nola esplikatu, baina da, como que hemen se capta mucho más los detalles minúsculos, igual antzerki baten ez dianak ikusten. Orduan, honekin inda, oia kamaran ikustea, baina karo, antzerkian azken butakarentzat inbehar diozio baiz, behak bai ordain du sarrera bat. Orduan, karo, ikusi behar du, hau igual ez du ikusiko, orduan, gehiago adierazi behar diozu, baina karo, egiatzekotasun baten. Orduan, puntu hori lortzea da pixka batzutan zaila. Baina bai. Bai, inbar dago balantza bat. Bai. Eta ja, baita antzerki eta zine eta aktore mundutik kanpo? Zu ze egiten duzu? Osa, zu ja Lukenen ezautu aizka? Bai. Badakigu nola dan, badakigu Lukenen zatitxo baten bat hortik egongo dela, beste batzuk ez, beste batzuk bueno. Eta Luken? Hau da, beratu zait super de entrevista. Muy Eta Luken nola, ezagutu dezagun Luken.
No, digo, baita zuk, pues, itxegina izateko, gustatzen zaizunei buruz, tipo, ez daki, hemen itxegiten dugu askotan, tipo, jo que si, igual gustatzen zaizu Warhammer, igual ez dakizu zer den ez da. Bai, osea, Me suena... Oiz, zer da? Da, como muñequito batzuk. Bai, coleccionables de... Bai. Bai. Osea, cinema mundutik at, zuk ze... Osea, nahi behuz itxegin zinei buruz edo lakizer, baina, ze gustatzen zai, no sé, ja, ezagutzeko pizka eta jendeak baita ezagutzeko. Buah, bitu, erraxago izatea, itzaita de algo ficticio o algo externo, de algo más interno. Luken, ni antzerkia aitet, interpretazioa, baina hortaz aparte, ni naiz oso alma libre, un poquito como el aire, ¿no? De improvisatzea asko gustatzen zait, me gusta... Te pegas ser skater. Bitu, surf aitet. Claro, hombre. Baina no skate. Beti gustatzen izan zait, baina inoiz ez dut aukera eukiola ikasteko. Baina me flipa ese rollo la... underground, pop... Baina ez da... ni nahiko... Sí, claro, danak hacer ikusia pixkatu con este mundo artístico, me encanta. Eta txikidatik izan zara oso teatrero. Teatrero! Bai, de hecho, bai. No sé, directamente esaten didate, que soy muy teatrero, orduan, ez daukat hori como grabatuta. Bai. Qué bueno, teatrero. Txikitatik, bai. Baina... ni naiz muy de lagunekin egotea, nahi me encanta estar con maite duan jendeakin. Eta hoxe, baina, oainik, ez dakit noiz baiten gertatu zaizuen, baina nik galera gatzuentzat. Bota. Toma. Nola sortu zan Maketo Irratia? Joder. Classic pregunta. Ya te digo. La verdad, Itzegin, nola zan, diska komentatzen zituen frantsesari buruz. Es que da, o sea... A ver, bueno, sin más, da curioso. Es que esa nola zan exactamente podcast. A ver, sin más. Negoen ni Twitterren, o sea, nire bizitza osoan paso en Twitter. Horda, negoen Twitterren eta jarraitzen nuen ez dakit gaztea, ez dakit zer en Twitterren, eta atera zitzaidan post bat de hauek dira o sea, aurtengo euskal podcastik onenak. EITBek egiten zituen sari batzuk de aurtengo podcastik onena, eta sartu nintzen plan de kuriosidade, venga, zein den, ez dudalako ezagutzen, eta sartu nintzen da zen podcast bat, en plan, gizon nahiko azar bat, hitz egiten plateren inguruan, en plan, kaixo, ongetorri gaurko podcastera, beno, gaurko platera ikusi dezakezue 1492 da, edizio de Marco Polo, no sé. Seguro, en plan, erratu zinela eta esan hori, Nikus hori zan fijo. En plan, es que historia hau, ez da egia esango, nire kontatu zian horrela, Ez que horren gertatu zen. Ordan, ni bidali nuen hau, gure WhatsApp taldetik, o sea, justo Maketo Irratia delako, gure txikitako kuadrilla bat, o sea, gara danok txikito. Normalean gauz hiru, baina, bueno, bat daukagu... Frantzian erbesteratu dana. Erasmus. Dago egiten doktoretza. Vale. Eta orduan hori, gara... Baina askotan gauten gara kuadrilla oso, hemen egon gara, igual 6-8 pertsona, horatzean, gu hemen 3 edo lau, bueno. Orduan, zimaz, bihali nuen WhatsApp taldetik, en plan, ikusi, deskubritu daudela sari hauek, eta irabazi du podcast honen, en plan, super aspergarria. Ziurazki gu podcast bat eginez gero, ematen digutela urrengo urtean saria. Gusten duzu esatik lo de Josu Irratia. Eta orduan, ni bot baita gaizkan esatitxo bat Josu dagoela. Ni bota nuen rollo hori, en plan, egite bagu podcast bat fijo que ganamos. Eta jendea, ni ez nuen espero motivatu zen. Venga, ba, de una. Bueno, hostia. Motivatu zinete. Baina zu, lehenengo hasi zinen niri esaten, ze joan ginera monitoretza kurtsora, noiz baiten, ikastara, egon hitz egiten da, komentatu zenean Augusti, eta ez dakizatik, zara zinen, podcast bat inbar dugu, egon litzateka superguapo. Baina, orokorrean gustatu zitzai zuen ideia. Bai. Eta orduan esan guen, venga, ba, de calentón. Eta holan hasi zen. Eta ja dara magu, zor bederatzi denboraldi. Osa, eski, hasieran gainera zan, tipo, jo uste dut gure ideia, zagutzu dut jo interneto. Bai. Pues jo interneto euskaldun bat bezala egitea, bueno, muy underground, hasieran gainera, osa, nahin gutxi gora bera, badakigu hitz egiten, badakigu
bueno, gutxi gora bera, lehen baino askoz gehiago. Bai. Lehenengo hasieran zan un desastre. Es que gu lehen egiten gure zen... Noiz hitxegin, norkitzegin, sartu, ritmoa... Egiten gure zen, en plan, Discordea sartu, bidedei bat egin, eta zuzenan, lehen egiten genituen zuzenan saioak. Eta hasi ginen holan. Eta egia zan da, nahiko ondo hasi ginen justo lehen Twitterren zegoelako kontu bat deitzen zela 3.000 tweets sustatzen zituen Euskal eduki sortzaileak, orduan komentatu genien elkarte horri, en plan, jo, bira, sortu berri dugu podcast hau, egiten badiguzue publi pizkat. Bai. Egin ziguten eta pues, gure lehenengo saioan, zuzenan egin genuen izan genituen 20 ikusle. Hogei ikusle, eta gure txat izan zen en plan, hostia, gure lehenengo saio eta ja, 20 pertsona gure saio ikusten, eta gure txat izan zen como subidon. Eta... hemen gauz. Etortik bera. Eta hemendik gora. Gero izan ditugu berakadak eta gorakadak. Berakadak eta gorakadak, bai. Bueno, niri, Maketo erratitik gehien, badaki dela como topikazo de respuesta, baina gehien gustatu zedana da, izan ditu da... Super. Barkatu, bateria bukatu dala. Bai. Breve inciso. Justo, komentatzen egin ginean, lo de, bidetikan... Bai, ezagutu ditugu jendea, eta hori, ezagutu dugula jende pilo bat, eta hori da ni gehian eramatu dudana. Gero, pena ematen dit, justo ezagutu ditugun jende askorekin harreman osona dugulako, adibidez Spiermanderrekin harreman osona daukagu, Punkirekin, Garraio taldearekin, baina bai gustatuko ditzeleka, izan ditugu badibidez Malko taldearekin ez dugu gustatuko ditzeleken berriz ere. Bueno, ikusi garela. Bai, egia da kaletik ikustean egon garela, en plan, gelditzen garela eta elkaritxe egiten dugula, super ondo. Duan, noiz behin ego duzu zeo zer hartu. Inda, ni buruz. En plan, harremana Maketo irratitik kanpo be jarraitzan. Eta gainazu, Bilbo bizizan orain. Ni Bilbon ikastet, bai, astean zer bizi, eta Donostin, Lasarten bizitzen ez aste burutan. Nire etxen. Lasarte da dago, topoa Lasartera inaltzen da, no? Vale, es que nire dakan buruan Lasarte dago Orio bidean, edo, Zarautxera, tipo Donostitik Zarautzera joatian ez da Lasartetik pasatz, bueno, gutxi gora bera, Gutxi gora bera, bai. Tipo, con desbio, baino. Adibidez, topoz jute bali mazea Donostitik Zarautzea, geltokia Lasarte, justa Errekalde, eta Errekaldetikan jutea Lasartea. Hori da, justo dela, baina Lasarte da azkenengo geltokia, no? Justo hor. Justo linea horretan. Justo linean de Matiko, Lasartea bai. Matiko Lasarte, ojo, conexión. Matiko Lasarte. Matiko, gure Matiko. Matiko Bilbao, bai. Matiko Bilbao, claro. Ah, qué fuerte. Bai dago konexio zuzena. Qué fuerte. Matiko Lasarte, conexión. Bai? Potent. Beste galera dakat. Ojo. Hau igual ez, dizu egaletu. Espero que no. Zerk berezte zaitue beste podcastetikan. Zein esango zenuten, dala nortasuna Maketo irratia, lo que nos hace distintos, lo que nos hace únicos. Buah. Ez ditugu la goza prestatzen. Es espontáneo, tipo, elegante ki esan da, espontánea garela. A ver, bai, suposo, ez garela podcast serio bat, egia da ni adibidez hasieran proiektu hasi genuenean, bai negoela más rayado, en plan, venga, astero saio bat, edizioa, publizitatea, en plan, baina egia da lan asko dala, bai, eta asko nekatzen duela. Gero eserrez prestatuta izateko, etortzen ginen ona, eserrez prestatuta esanez, bueno, itxeingo dugu zerbaitetaz, pues bai, supongo, no sé. Horrela esan, haiek basian mortalak, Maketo haiek dira. Lan asko zala eta gero be, gauzak editatxa, gauzak igotxa, planifikatxaia, zeren inguran itxingo dugun, gonbidatuak aurkitu, tal. Orduan, orain bai hartu dugula un poco más lasaitasun, en plan, gu Maketo irrate egiten dugu por puro disfrute. Orduan, gura dugunean saioa grabatzen ditugu, nahi ditugun gonbidatuekin, eta uste dut
ez dakit hori baden gure ez dakit besteek nola egiten dute, baina ez dut hori dela bizkat gure esentzia de a nuestro rollo. Ez que hori a nuestro rollo, ez que ez dugu egiten tipo inorentzat edo da oso espontaneo gota ez ezaiguna. Ez dugu egiten publikoak esaten digulako igo saioak, ez da gure kaso, no somos tan famosos. Gu egiten dugu porque nos apetece eta norbaitek ikusten bagaitu, pues mejor que mejor. Proiektu modun baita gero planteatu da beste gauzaren bat egin nahi dugu, edo tipo ideiaren bat aurkuritzen bezaigu de bideo tipo podcast, sino bideo editatu bat izatea de yo que sé, como mini corto, pues minutuko korto bat, pues maketu irratea baitekela, edo horrelako gauzak maketu irratea da como nuestro cajón desastre, kuadrillaren txako audiovisualki edo zer gauza igotzeko egun batean joan ginen Pagasarri lagun pasa, igo genuen Pagasarri eta zan blog igotzen Pagasarrira. Eta igo genuen gure YouTube kanalaren plan, ez da elkarrizketa bat ni nama, esan zen, pues imaz, Pagasarrira igotzen bideo bat, gure etxate goteko eta gero igota. Rudan gero Martinek esan dakoa, gure mobidak aprobetxaten ditugu eta maketu irratira. Gainera Josu, lehendik eta orain mantentzen da youtuber bezala. Bai. Joder. Eta ni egon asko baita memegintzan, eta orduan, pues hor, bakoitzak gauzak, gero aprobetxatzen du maketu irratia, Bueno. Kaixo, maketerrak. Desastre bat naiz, 3 bateria karri ditut, 3tatik bakarrik bat kargatuta karri dut, así que bukatu behar dugu hemen gaurko maketo saioa. Baina, bueno, etorkizun baten gehiago. Hori da, komentatzen egon gara, berriz etorri bar dela, gainera txapela nahi baduzu, 2 aldiz gehiago etorri bar zara. Zure esku. Así que, bueno, eskerrik asko berriro luken ona etortzagatik. Eta hori espero dugu Laster berriz ere elkarrik ustea. Eta elkarrizketa jarraituko dugu. Justo utzi genuen lekutik, ikusiko dugu zein den azken hitza eta dago, hemen dikasiko gara. Vale, neregatik, perfecto, eta nik eskertu behar izuzuei. Ni esker gombiatzeagatik, eta nigan konfiantzatik en general, bai. Salokatuko nizuke baina. Josu, ez dela ikusten. Ez da entze, eskerrik asko. Eta zuek urrengo arte, ez dakigu noiz izango den urrengo saioa, baina, urrengo arte, gentes. Agur!